Arratsaldeon, boroketa txandan ikusten ari zarete. Oraintxe bertan konektatuko dugu Ibanekin Parisen. Autonomon batzuei elkarrizketa bat egin behar die. Eta gero sorpresa gehiago energiari buruz. Aurrera, Iban! Kaixo, arratsaldeon, hemen gaude Parisen eta Euskal Herriko aitona-amona batzuk aurkitu ditugu eta elkarrizketa egingo diregu. Zentzen zenuten lehen energia? Leheno esken dituen horrengo gauzak eta adibidez ez egoen garrigaturik. Iturrira joaten ginen, arropa garbitzera. Egoten zineten bero neguan kalefaziorik gabe? Leheno ez genuen kalefaziorik eta tximenean egurrea botatzen menduen beroak egoteko. Zuten lehen ura? Iturrira joaten ginen urbila. Sua piztu egiten genuen eta gero berotu egiten genuen lapiko baten gainean. Bueno, hau da dena eta orain Itziarrekin konektatuko dugu Donostian. Orain Donostian aurkitzen gara eta bi ekologistei galdera batzuk egingo dizkiot. Leire, zure ustez etxean dodek jendeari ze aholku emango zenioke energia gehiago aurrezteko? Eguzko energia aprobetxatzea, kontsumoko bonbilak edukitzea, iturriko isurritea konponduta edukitzea eta aurrerako hainbat neurri har dezatela. Eskerrik asko. Marina, zure ustez ekologistak ez garenok ondo erabiltzen aldugu energia? Orokorki ez, naiz eta batzuk saiatzen dira, baina beste batzuk energia alperri gastatzen dute. Eskerrik asko eta aurren arte. Bueno, eta orain Bartzelona konektatuko dugu Davidekin. Kaixo, hemen konektatzen dugu Bartzelonatik eta aditu batek galdera pare batzuk egingo dizkiogu. Nola erabiltzen da energia? Gehienok gaizki. Ez dakigulako nola aurreztu edo ez garelako konturatzen zein den energia aurreztearen garrantzia. Zer egin beharko genuke eskola batean energia aurrezteko? Plaka solarra jarri, eguzkiko energia aprobetxatzeko, ordenagailuak eta argiak behar ez ditugunean itzalita eduki, eta horrelako ahaleginekin erraz aurreztu dezakegu. Beno, eskerrik asko eta hementxe amaitu da elkarrizketa. Agur. Bueno, gu bagoaz. Baina bihar ere hemen egongo gara.